Nafarro Oinez 2018, Altsasu, logoa, bizi. Inigo Aritza ikastola eta ikastolen elkarteko logoak. Oinezeko jarduera batzordeko guztiok bagara azpibatzordearen ekintzaren kartela. Argazkien bidez bizi inklusibitatea. Irudian, argazki makina bat azaltzen da erdialdean, eta bere inguruan aniztasun mota desberdinak adierazten duten piktoak daude. Ekintza zertan datza? Argazki inklusiboak ateratzean. Noiz garatuko da? Otsailaren 12tik 28ra. Nora bidali behar dira? Oinez guztiok bagara @oinez2018.ikastola.eus elbidera. Babesleak, Inigo Aritza ikastola, ikastolen elkartea, Altsasu Olazti Urdiain eta Ziordiko udalak, Leunate, Ontze, Biak Bat, Zermin eta Ibili Kirolak elkarteak. Argazkien bidez bizi inklusibitatea. Inklusibitatearen kontzeptua. Pertsona guztiak aintzat hartu. Denok desberdinak gara eta eskubide berdinak ditugu. Denon artean bizitza aberasten dugu. Ekintza zertan datza? Inklusibitatea adierazten duten egoerak argazkitan bildu. Zer egin behar dugu? Argazkiak atera. Noiz? Otsailaren 12tik 28ra bitartean. Non? Nafarroako herrietan. Irizpideak, egoera inklusiboak kontutan hartu. Aniztasun funtzionala, genero aniztasuna, kultura jatorri aniztasuna, giza irudi aniztasuna, hizkuntza aniztasuna, belaunaldi aniztasuna, edo eta osasun aniztasuna. Gehienez 5 argazki bidali helbide honetara. Oinez guztiok bagara @oinez2018.ikastola.eus. Argazkiekin batera idatzi, egilearen izen abizenak, harremanetarako telefonoa eta argazkia non eta noiz atera den. Jolasa, noiz izanen da? Martxoaren 1tik 26ra. Argazkiak sare sozialetan 2 egunetik behin publikatuko dira. Facebook, Twitter eta Instagramen. Guztira 13 argazki izango dira. Galdera honi erantzun behar zaio. Non dago? Herria adieraziz. Erantzuna sare sozialetan 2 egunetara azalduko da. Jarduera bukatzean, sentsibilizazio tailerrak ikastola bakoitzean egingo dira. Anima zaitez eta parte hartu!